Bideo honetan azalduko dugu sortzikotaren araua eta baita ere azalduko dugu beste kontzeptu bat itzen dela oksidazio zenbaki karakteristikoa, OZK izkiekin laburtzen duguna. Eta zertan datza sortzikotaren araua? Sortzikotaren araua da atomoek betetzen duten arau bat, eta atomoak egonkorrak izan nahi dute, egonkorrak ez badira, ez egonkorrak dira, eta horrela ez daude eroso. Nolabait, egonkortasun hori bilatu behar dute. Egonkortasun hori lortzeko modu bakarra izango da atomoek haien azkenengo geruzan, hau da valentzia geruzan, gogoratu atoma hotel bezala hartzen badugu, izango dutela solairu bat altuena beteta egongo dena, bai? Azkenengo geruza horretan, azkenengo valentzia geruza horretan, izan behar dituzte 8 elektroi. 8 elektroi badituzte, atomoa egonkorra da eta gauzak ondo doaz. 8 elektroi ez badituzte, orduan atomoak zerbait egin behar du, azkenengo geruza horretan 8 elektroi izateko. Zer da atomo batek egin dezakena? Bi gauza, elektroiak irabazi alditu edo elektroiak galdu alditu. Adibide batekin ikusiko dugu. Orain aurreko bideoetan beti hitz egiten dugu nitrogenari buruz adibide bezala. Daukagu nitrogena dauka zenbaki atomiko bezala 7 eta masa zenbaki bezala 14. Nola ez diguten kontrako basaten, atomoa neutroa da, horrek esan nahi du protoi eta elektroi kopurua berdinak izango direla, beraz badakigu nitrogenoak kasu honetan izango dituela 7 elektroi. 7 elektroi horiek jakiteko atomoaren inguruan zelan kokatzen diren, idazten dugu konfigurazio elektronikoa. Eta konfigurazio elektronikoa Molerren diagramaren laguntzaz, kasu honetan izango da, BAT-S2, pi-S2, bi-P3. Aurreko bideoan komentatzen dugu zelan kalkulatzen den valentzia geruza eta valentzia elektroiak. Azkenean, zenbaki hauetatik, bat, bi eta bi hauetatik, begiratu behar dugu, zein den zenbakirik handiena, hemen idatzi dut valentzia geruza 3 dela, baina erratu nahiz, valentzia geruza 2 izango da, azkenean 3. solairuan ez daukagu inolako elektroirik, zein da solairurik altuena zeinetan elektroiak kokatzen diren? 2. Zenbat elektroik kokatzen dira? Nola 2. hemen agertzen den eta hemen kontatu behar ditugu, hor kokatzen diren elektroi guztiak 2 gehiago 5. Beraz daukagu hotel bezalako bat, moduz laburren esan daukagu hotel bezalako bat, zeinetan daukagun elektroiak lehenengo eta 2. solairuan, eta 2. solairuanetan dauzkagu 5 elektroi. Baina horrela atomoa desegonkor dago. Egonkor egoteko izan baritu 8. Zelan egingo du gure atomoak 5 izan da 8 lortzeko? Ez dugu orain azalduko nondik hartzen dituen, baina hartuko ditu 3 elektroi eta 3 elektroiek sartuko ditu. Eta behin sartuta dituenean, atomoa egonkorra izango da 8 elektroi dituelako. Beraz, kasu honetan, 3 elektroi irabaziko ditu. 3 elektroi irabazi. Beraz, lehenik eta behin, sortzikotaren araua argi izan behar dugu, atomoek elektroiak irabazi edo galtzen dituzten, sortzikotaren araua betetzeko. Sortzikotaren araua da solairurik altuenean, beteta daukan elektroiak dituen solairurik altuenean, 8 elektroi izatea. Jarriko dugu orain adibide bat, zeinetan irabazi beharrean galtzen dituen. Ikus dezagun orain potasioaren adibidea. Potasioa dauzka 19 protoi, neutroa denez 19 elektroi, idazten dugu konfigurazio elektronikoa, tonela geratzen zaigu. Fijatzen bagara, kasu honetan valentzia geruza orain 4 izango da, eta 2. geruza honetan bakarrik izango dugu elektroi bat, beraz, valentzia elektroia bat. Zer da gertatzen dena? Hemen jarri dizuet potasioaren kasuan, lehenengo solairuan izango dituela 2 elektroi, bigarrenean 2 gehi 6 8 elektroi, hurrengoan 2 gehi 6 8 elektroi, eta azkenengoan bat. Orduan, potasioak bere azkenengo geruzan izan behar ditu 8 elektroi. Orduan, aukera bat izan ziteken, hemen 7 elektroi sartzea, baina 7 elektroi hartzea zaila da, hau da, energia asko behar da horretarako, eta atomoek beti bilatzen duten modurik errazena sortzikotaren araua betetzeko. Eta bigatzen bazarete, elektroia kanporatzeko aukera izan da, imaginatu elektroi hau kanpora botatzen dugula, azten dugu 7 elektroi hauek. Elektroi hori kanporat botatzen dugunean, solairu honetan ez dira elektroiak egongo. Beraz, solairu hau honetaz ahazten gara, eta orain, valentzia geruza edo solairurik altuena izango da 3. Ze 4. ez dago ezer. Orduan, kasu honetan, zer gertatzen dena, orain, valentzia geruzan dauzkagula 8. Hau da, modu bat da, faltatzen zaizkigun elektroiak sartu 8 heltzeko, baina oso gutxi dauzkagunean, gehiegi hartu behar ditugunez, beste aukera da, elektroia kanporatzea, eta elektroi hori kanporatzean, beko solairuak 8 izango ditu. Igual pentsatzen nahi zarete, justu eta 2. gertatzen bada, eta bekoan 2, kasu horretaz ez dugu itxegingo, ze da salbuespen bat. Orduan, kasu honetan, elektroi bat izan da, valentzia elektroi bezala, ez ditu elektroiak hartuko, baizik eta elektroi bat galduko du. Eta elektroi hori galtzen duenean,
Valentzia geruza orain 3 bihurtzen da, azkenan egiten duguna da, hemen dagoena kentzea, hori borratu egiten dugu, eta orain konfigurazio elektronikoa horrela geratzen da, eta valentzia geruza orain izango zen 3, eta valentzia elektroiak 8. Eta beraz betetzen dugu, azkenengo geruzan 8 elektroi izatea. Horregatik esaten dugu elektroiak irabazi edo galdu aldirela. Orain, beteko dugu taula bat ikusten aukera ezberdinetan abezera gertatzen dena. Fijatzen bagara, hemen jarri ditugu valentzia elektroiak, egon daitezken valentzia elektroia aukera ezberdinak, eta hemen begiratuko dugu ea kasu bakoitzen elektroiak irabazi edo galtzen diren. Ja horretik egin ditugu bi adibidez lehen ikusi dugu valentzia elektroiak 5 direnean, gertatuko dena da 3 elektroi irabazten direla. 3 elektroi irabazten direla, eta modu horretan heltzen gara 8 izatera. Baita ere ikusi dugu, potasioaren kasuan, valentzia elektroi bezala bat bakarrik daukagunean, gertatuko dena da elektroi bat galduko dela, eta modu horretan baita ere 8 edo 0 heltzen gara. Beste kasuotan, pentsatu elektroi bat irabaztea edo galtzea, antzeko esfortzua eskatzen duela. Beraz, 2 elektroi ditugunean, errezago izango da 2 elektroi galtzea 6 irabaztea baino. 3rekin berdina, 3 elektroi galdu. Modu berdinean ditugunean, 2 elektroi irabaziko ditugu, 7 ditugunean, elektroi bakarra irabaziko dugu, eta hemen agertzen diren, 2 kasu bereziak. 8 ditugunean, ez ditugu elektroiak irabazi ez galtzen. Ja atomoa izatez, hori ez du ematen oso pozik dagoenik, atomoa izatez egonkorra da, eta izen berezi bat daukate hemen agertzen diren elementuak. Hau da, valentzia elektroi bezala 8 izatea berezitasun handia da, eta horrek esan nahi du atomoa egonkorra dela. Eta hauei deitzen zaie gas nobleak. Gas nobleak deitzen zaie ez dutelako inorren beharrik egonkor izateko. Haiek ja izatez egonkorrak dira. Eta azkenik hemen nola elektroiak galdu eta irabaztea antzeko esfortzua eskatzen duten, jarriko dugu 4 elektroi, argi dago, 8 edo 0 heltzeko, 4 elektroi behar ditugula, galdu edo irabazi. 2 aukerak utziko ditugu zabalik, bale? Eta izatez, hemen agertzen diren elementuak oso erraz konpontzen dira bestekin, ia edo zer gauza balio zaielako. Bale. Azkenik ikusiko dugu zer den oksidazio zenbaki karakteristikoa. Esan dugu, depende zenbat elektroi ditugun, azkenengo geruzan, elektroiek galduko ditugula edo irabaziko ditugula 8 heltzeko. Beti, goratu, 8ko tren araua betetzeko. Ados, elektroiek galdu edo irabazi ondoren, atomoa ez da berdin geratuko. Zuek pentsatu atomoak izatez hasieran neutroak direla. Baina elektroiak galtzen ditugunean edo elektroiak irabazten ditugunean, neutro izaera hori galdu egiten da. Hau da, imaginatu, ni hasiera batean nire hotela neutroa denez 0 balio du, nik elektroi bat sartzen didanean eta gogoratu elektroiak negatiboak direla, orduan orain nire hotela balio du -1, zergaitik? Zerbait negatiboa sartu diodanez, -1. Orain, izan ziteken hasieran, nire hotela izatea ez egonkorra eta orain egonkorra izatea. Imaginatu 7 elektroi ditugula, ezta? 7 elektroi valentzia geruzan. Ez egonkorra naiz sartzen diot elektroi bat, hau da, elektroi bat irabazten du, orain ja egonkorra da, baina bere karga aldatu egin da, orain bere karga -1 balio du. Azkeneko karga horreri, zelan geratzen den, nola geratzen den atomoa elektroiak irabazi edo galdu ondoren, horreri dituko diogu oksidazio zenbaki karakteristikoa. Eta laburtuko dugu OZK hitzarekin. Ikusi dugu lehenengo kasua. Elektroi bat irabazterakoan, bere OZK izango da -1. Zergaitik, elektroi bat irabazi du, elektroia negatiboa denez, -1. Modu berdinean, 2 elektroi irabazten baditut, -2. Eta 3 elektroi irabazterakoan, -3. Elektroiak ez ditudanan galtzen edo irabazten? 0, ezta? Ez hasieran egonkorra banaiz eta ez badute zer egiten aldatzeko, egonkorra izaten jarraituko dut neutro moduan. Bale. Imaginatu orain, hasiera batean, ni ez atomoa egonkorra dela, jarriko dugu beste adibidea, hasiera batean atomoa ez egonkorra dela, eta elektroi bat duela azkenengo geruzan, eta orduan egin behar duena da elektroia kanporatu. Azkenean, 0 balio zuen zerbaiteri kendu diogu zerbait negatiboa. Zerbait negatiboa kentzea azkenean da barruan dagoena positibo bezala ustea. Orduan, elektroiak, orain egonkorra izango da, elektroiak galtzerakoan, elektroiak kanporatzen ditugunean, egiten duguna da gure OZK, hau da gure bukarako karga, positibo bihurtzen da. Ni hau azaltzeko klasean azkenean
nik arazo bat dudanean, arazo bat kanporatzen dudanean, azkenean positiboago geratzen naiz, ondo egoten naiz, zerbait negatiboa kanporatzerakoan, ondo geratzen naiz. Beraz, kasu honetan, OZ-ka izango zen plus bat. Modu berdinen hemen plus bi, honetan plus iru, eta azkenik lauren kasuan, nola lau irabazi edo lau galdu daitezkeen, plus minus lau. Ikusi dugu zein den zortzikotaren araua, helburua dela azkenengo geruzan zortzi izatea, ikusi dugu horretarako elektroiak galdu edo irabazi daitezkela, badaude elementu batzuk ja izatez egonkorrak direnak eta ditzen dira gas nobleak, eta behin elektroiak galdu edo irabazi ondoren, jakiteko zelan geratzen den bere atomoaren barruko karga, esaten zaio, OZ-ka, oksidazio zenbaki karakteristikoa.